Nafarroako gazteen elkartasun eta animo guztia helarazi nahi diegu kausapean dauden 8 gazteei. Gertakariak delitu terroristen tipifikazioaren auzitegi nazionalean instruitzea eta azkenik epaitzea salatzen dugu. Gertakari horiek Nafarroako probintzia auzitegian instruitu beharko liratekeela uste dugu. Auzitegian beran hasiera batean iritzi izan duen moduan. Zeharo, neurrigabea eta justifikaziorik gabekoa deritzogu fiskalitzaren eta akusazioaren aldetik eskatu diren zigorrak, bai eta kautela neurrien mantentzea. Kausapean dauden hiru lagun oraindik espetxean baitaude altxasutik 100 kilometrora. Horregatik, haien berehalako askatzea eskatzen dugu. Halaber, kausa politizatzeko eta izaera terrorista emateko sektore jakin batzuetatik egondako interes handia gaitzetsi nahi dugu ere. Horregatik, guztiagatik, esparru eta erakunde ezberdinetatik proportzionaltasun, justizia eta oreka printzipioi errespetua eskatu dieten ahots ugarirekin bat egin nahi dugu. Pertsona orok epaiketa justu eta inpartziala edukitzeko duen eskubidea eta defentsarako eskubidearen bermea aldarrikatuz.